Hemen argi eta ozen esan beharra dago, PNV erosten ari da eskuin muturaren merkantzia eta eskuin muturaren markua. Zergatik, arrazoi elektoralengatik. Atxilotuen jatorriaren berri emateak kolektibo jakinak kriminalizatu egiten ditu eta estigmatizatu egiten ditu. Zer dela eta orain kriterio aldaketa hau? PNV-ren aldetik, simpleki eta gordinki motibo elektoralengatik. Eta hori onartezina da. Hemen badirelako gai batzuk zeintzurekin inork ez lukeen negozio politikorik egin behar. Eta hau da horietako bat. Gobernu horretako kideak ez daude ados migrazio politiketan. Ez daude ados euskararen auzian. Ez daude ados hezkuntzan. Ez daude ados etxe bizitza arloan. Zertan daude ados? Gauza bakar batean daude ados. Gobernuari kosta ala kosta eustean. Botereari kosta ala kosta eustean. Honekin ez du EH Bildu galtzen, galtzen du herri honek. Ondorioa delako politikak ez direla aldatzen herri honek eta gizarte honen gehiengoak behar duen eta beharko lukeen norabidean, ez? Gehiago esango dut. EH Bildurekin botere hori partekatu baino nahiago dute PPrekin adostu. Prest daude PP zuritzeko, PP behar dutelako frankismoaren oinorde diren horiekin. Euskeraren kontrako gurutzada betean ari diren horiekin. Euskeraren etxaiekin. Gure autogobernurako, gure instituzioetarako eta gure identitate eta hizkuntza nazionalerako mehatxu bat diren horiekin.